Alpinismoa edo kasu honetan andinismoa izki larriz, horrelakoa izan da Poutarrek osatu duten eskalada. Beraien hitzetan agian orain arte egindako bide alpinistikorik zaiena, eta ez dira hasi berriak Eneko eta Iker. Oraingo honetan, Michel Kito andinista izan dute sokalagun. Peruko Kordillera Blankan, kopa 6.180 metrotako menditzarra hego-ekialdeko ertzetik igo dute. 4 egun behar izan dituzte eta 2 biblak egin dituzte paretan. Gailurra jotzeko estilo garbia, elegantea erabili dute. Oxigeno artifiziali gabe, kanpoko laguntzari gabe eta material guztia beraiek bizkarrean hartuta. Puro Floro izena jarri diote zabaldutako 1000 metroko bide berriari. Equipo, esa cumbre de Copa. Villanueva, esa Puro Floro. Vamos, equipo. Esa cumbre. Qué buena. Qué contentos aquí en la cumbre de Copa. Guarazen, toki seguruan ari dira orain atxeden hartzen. Egindako esfortzuarengatik 4 kilo gutxiagorekin, baina pozik zabaldutako bide berriarekin.